etorri Gamerontxira! Gamerontxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri, Gamerontxiaren 6. denboraldiko 8. atalera, ja 154 atal, bat sorretan, eta astero Gamerontxiaren Twitch kanalean egoten ga, astelenetan, 5:00 aurrera, grabatu egiten dugu, eta horren ostean naiz irratean asteartero gaueko 12:00 aurrera entzuteko aukera izango duzue FM-ean, edo online. Eta bukatzeko zela ez, baia podcast modura, ero bideo modura, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak, bai, e-books, PeerTube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Gamerontxia, ezaztutzeko, Euskal bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerontxia.eus webgunean aurkituko gaituzue, baita Telegramen bagare, nahiko aktibo, eta, bueno, webgune hortan izango duzue, euskeratutako jokuak, albisteak, eta danari buruzko, informazio eguneratua. Neu, Damian Madina baitia naiz, eta nerekin die Aritzo Odriozola eta Landeron Zueta, haupa atzaldeon. Haupa, bai, bezazte batez. Hori da, ordu aldaketakin, inoiz baina freskoago, ja, hasi da. Baina persona bagatutez, garaiak aldatzen. Grabetan hasi horti ja dana itxitzi da txeko horrek izegaz, zelestela eskaz, bai. Bai, eta aurreko azteko ordu aldaketakin ja iluntzen du segituan. Hori da. Karo. Bai. Bueno, nire itxaropena gaur da aritzen analizia sartzea, así que nire gaitik, ez baldin baduko ez gehiago, kareta eta hasi. Hori. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Bueno, gaurko lehenengo albistea ez dakite jakina zen, pero bueno, ni bintzat nahiko ez ustean hartu nindun, ze Halo Campaign Evolved berreitea aurkeztu Microsoftek, Xboxek, eta Halo Studiosek. Azken finean, landergiz banao, lehenengo Haloan kanpaina da berri eginda, ez? Hori da, bai, lehenengo joku originalan Halo Combat Evolveden berregiti da, baina bakarrik kanpainena kasu honetan, ez da bezartuko multijokalari. Multijokalari ze bentsetez lehiakorra izango zana, ez da? Azken egunotan Halo World Championshipa egon da, eta aprotxatuz zirkustantzia hau. Bertan aurkeztu dute, alako Halo lehenengoaren berregite hau, eta sorpresa handi batekin dator gainera, ze azkenean azkenaldean ikusten egian bezala Microsoftek pauso hori maten ari dela Xboxeko joko esklusiboa dianak, eta gainera izarrak dianak PlayStationera matera. Berregite hau ere PlayStation 5erako ere kaleratuko dutela aipatu dute, eta gainera hurrengo urtean izango dela. Noski, Xbox eta PC gaiutarako bertzioekin iritsiko da, jolasa. Eta gero, Sonyren kontsolarako ere baitare. Azken final lehen esan dut bezala, lehengo jolasa zeurazki saga hau, eta shooterren munduan zimendu bastante importantea jarri zuen jolas baten berregitea da. Kasu honetan, Haloren lehenengo jolasak markai hori FPS-en munduan nik uste gehiago markatu zula multijokalarien aldetik, beraz, aspektu hori ez da etorriko hasiera batetan berrituta. Baina, Halo lehenengoaren kanpaina bastante ona da, eta gaur egungo motor grafiko berrien, kasu honetan Unreal Engine 5 erabiliko dute, potentzia guzti hori aprobetxatzea balioko digute. Azken finean, izenak berak esaten du, Campaign Evolve, ze azken finean, kanpaina bakarrik berreingo dute. Eta ikusi deunez, originaleko misioak berreiten dituzte, nik ikusi dituten irudien arabera, eta aurrekoan bideo bat ikusi nun, konparaketa, toki bat, lehenengo Haloko tokiak, eta biharrengo, berreite honenak,
eta bai, grafikoki aldaketa handia zegon, baina zenbait tokitan ere bazegon alako aldaketa handi batzuk, ez soilik grafikoa, baizik eta eszenarioare pixkat aldatu egiten dala. Gaur egungo jolas baten estandarrera gehiago gerturatzen duna. Horrez gain, mekaniketan aldaketak izango ditugu jolas berrian, ze azken finean, armategi zabalagoa jarri dute, adibidez, ibilgailu berriak sartu dituzte, eta hori ikusi beharko ibilgailu berri horiek lehenengo kanpainaren esperientzia horretara nola afektatzen duten, eta baita ere borroketako mekanikak aldatzeko gauzeke sartu dituzte. Gainera, jarri dutena da, lehenengo aloan ez dakit bazan, kanpaina kooperatiboa, sonatzen dit baietz, bazegola, baino guztiz ziur ezin dut zen. Bueno, orain... Ez da originalien begotezala, bai. Eta orain, 4 jokalarirentzako kooperatibo modalitatea sartuko dute, tokiko multijokalaria 2 lagunentzate prestatuta dago da, eta sare bidezkoa 4 igual izango dugu. Hortaz, nik uste eta albiste, lehenengo Haloari remake bat, ez da izan puntuta baino, zenbait gauza ikusitut remakea deitzeko balio izan dizaioketena, baina beste gauza batzu ikusitut remasterra deitzeko gehiago balio ditela. Baina, erabatero bestera, nahiko albiste pozgarria, ze joko oso esangarria da, bideojokon historian. Pena igual multijokalari atal hori ez dela etorri berrituta, zen ikustet jende asko disfrutatuko zula multijokalarian berregitea, bat multijokalaria bereziak izan ziren hau eta zangoruke Halo 3 famatuak eta jende asko ibili ginenak. Baina, albiste hona da. Eta gero beste albiste hona da, PlayStationeko plataformaan edo ekosisteman daun jendeak ere, behin goz disfrutatu ahalko dula shooter hain famatu hau, beraz. Nik ondo ikustet. Hori bai, eta hemen dator nire galdera zuentzako. Xbox, gaur egun, Xbox kontsola bat erostea, azken finean kontsola bat erosten zu batipat bere esklusiboagatik, nola lortuko dute Xbox kontsola bat sartzea non PlayStationet dauzkan PlayStation esklusiboak gehi iaia Xboxen esklusibo guztiak. Nik uste ja ez da biztela hortan jokatzen, Nik uste ez da egite, baina badabiz garatzen kontsola eramangarri hori, baina kontsolia saltzeko estrategia igual alde batera utziko da bela pentsatzen dut. Esan Lander. Justo Halon iragarpen honegaz PlayStation postre alduko dala iragartzigaz batera, aipatu dana da Xboxetik, eurentzat ja esklusiboak ez tekiela, bideojoko esklusiboak ez tekiela zentzurik. Eta horregaz, polemika nahiko txo eragin dabe, ez argita garbi, lehen Telegrameko txatien bentzun dugu irakurri dugu horren inguruen. Aldi berien Switche, Nintendo edo PlayStation bera, euren esklusiboak nahiko injartzu da bilela, eta jenti irakartzeko balizu dutxila, ez? Eta aritzen galderi azken finien hortik doa, zertarako erosko zu Xbox kontsola bat, beste plataformatan gauza bera eta gehiago badeko zuen, ez? Nire oinartin hori zebera pasten enseinaten, ordenagailuen, ez? Zetako erosko neban Xboxen kontsola bat, joku guztizek, eta gehiago, Xboxeko esklusibo batzuk, edo estire oso erosoak jokatzeko kontsolan, edo zuzenin ordenagailureko dire bakarrek, etxeko Empires talakoa, ez burure, ez? Nia kasu bertan egon etxen. Inoz zen oso Xbox ali, hori azteko, baina bestela be, ez dotek inon garrazo irik horra jauzi hori emoteko. Oin, gerozta arrazoi gitxia dukiz beste kontsolatatik, zertarako joango gara horra, igual Xbox Game Passa talako zerbitzu gaitxit, baina horrek be, ikusi dugu moduen apurka-apurke garestitzen eta askasten doaz. Baina, bai, irten bidi edo bidi hartuko da bena, segurunik, kontsolak alboratzi nahi zingo da, askotan aipatu dugu moduen. Ondino horregaz insistitzen jarraitzen dabe Xboxetik, kontsola barri bet atako dabela, etxeko PC moduko bat izango da lantzun dugu egunotan be Windows zentraletik, edabide honek aipatu dena gaitxik. Barize, ordenagailu bet ez Windowsen gire oinartutako kontsola moduko bat, ordenagailu kontsola moduko bat prestetan da bizurrengo belaunaldireko. Eta bai, igual hori zen lehike bidea azken finean, PC-ko ekosistemara saltoen, baina PC merke bat eskainitze, ez? Igual hori dela gaur egun ordenagailuko jokalari zedekien langa oztopo edo arazorik handizena.
Horren igual horregaz bai alko bien mantendu zozer. Eta erentzat, ez, Windowsera dedikatu eta listo. Kendu min bate gainetik. Hori da. Bai, azkenean Sega hipervitaminatu batet eta Windowsa saltzean segitzean artean, ez? Ematen dago izango dela. Ikusiko dugu, baina. Bai, azken finen Xbox Series eta One uste bai, ez? Windowsen oinartute da, ez eta eraldatu egon, berez, sistemara gehiago Windows da, orduen, salto hori emoti esan izen bierko horren gatzak, pentsera jot. Ja. Bai, gertatzen dana da hor Sonyri lagatzen dutzala monopolio moduko bat, ez? Joku potentien edo... Bai, konsola potenteena Sonyintzat eta eramangarri eta pixat eskuragarriagoa ekonomikoki eta hori Nintendo nintzen. Hortaz. Bai, ematen du zegoen borroka hori Xbox PlayStationena jada ez degula gehiago izango, edo ez dakit. Igual bai, baina ez dut ikusten ze aspektutan egon ahalko litzatekeen. Ez naiz esklusiboen aldekoa, baina ulertzen dut esklusiboak kontsola saltzeak hartzen dula, eta baitare jendeak pila jartzea. Sonyren estudiokoek saiatuko dielako ahalik eta jokorik onenak egiten jendeak PlayStation batero izan eta Xboxekoa justu alderantziz. Eta gara, honen non kokatzen gaitu. Xboxe pasatuko da. Joko garatzaile puru batera, gero landarrik izan duna, bai, etxeko zea hori. PC sinpleago hori eskentzen dute, baino ez dakit. Ulertzen publiko bat egon daitekela, ez duna nahi diru asko gastatu hardwarean, baina hortik negozio iturri handia ongo da. Eta azken urtetan gastaitu ditun dirutzak konpentsatzen dizkio orain atzera botatzeko, horrela. Hortaz, ez dakit. Beti izan duguna ez, Microsoft ez dut ulertzen zertan da bilen. Ez da ados nahola iten dunakin, o desados nahola. Ez dut ulertzen zertan da bilen. Ematen du, Damian zuen rolaria zeatela, ez dakit, D20 dadoa botatzen dula, eta ertetzen denakin, erabaki hurrengoa horrela hartzen dutela. Ezke, batzutan, ez dut ulertzen. Bai. Baina, deskarau. Bai, ikusiko bien Microsofteko, ejekutiboak eta Xboxen dibizio osoak igual ez da bezala bier da bezen irabazi guztizek emoten, eta porka-porke azunda berakize hori dana desmanteletan joteko, eta igual, hori ez da, bidie edo apurbet modurik eraginkorrena edo nuragarrezen auretzat da, multiplataforma gauziz emotie, horren agaiukaz jarraitziez, horretan beti bildire eta beti bilko dira, eta kontsolak eurek, kanpora. Baina hori da, mimo gabe egitea gauzak, Gauzak ez ondo egitera joatea, baizik eta etekin bizkorra eta lehenbailen hartzera joatea. Da horren orain arteko jarraitzaileanak zutute eta azarratute ditze. Hombre, saltzia. Jendetza bat saltzia, baina. Ez da ikusiko arazoa danik eta aurrera. Bai. Eta honek karko hausen ondorizak hori epatu dugune, bai. Oin PlayStationek espadekon aurkaririk bere esparru horretan, kontsolan munduen dekon esparru edo txoko horretan, relajatu indaitezke. Bai, jende bere konsola erosi horko du. Bai. Eta ez bakarrik jokun aldetik, baizik eta zerbitzuek garestitu, online garestitu, beste dana, horre paselekin abe, azken finen, nahiko arazo larri zizen lehik, jokalari zentzat. Bai, gaua iuna da eta beldurrez josia. Hori da. Ikusiko dugu abeze garai datozen. Bueno, eta ondo paderitzo zure, beste iluntasun batera, baina kasu honetan beste modu batekoa, Bandai Namco argitaletxeak azkenean Elden Ringen Switch B konsolatarako bertsioa, geroratu egingo dabela jakinarazi dau. Oin 2026an estrenatuko da azkenean, eta, kasu honetan izango da Tarnished Edition, kuriosua da baita, ze hau Switcherako berseño hau izatea Tarnished esaten da bena lausotua, argi gabe, lustro gabe, eta ez dakidan, horre, ez dakit, zentzu batian, ebentzak grafikoki bajatu egin behar dabelako, egia da gero Tarnished,
deitzen dotzela baita, ez, galduei ero arima galdu hauei jokuan bertan, baina kuriosoa egitegat edizioari hola deitzia. Bueno, kasu honetan, saliak nik uste dut espero zebela, ze Gamesconeko azokan probatutako demuan, ja igartzezan errendimendua etzala bapeona, eta, bueno, orduan indabena izan da atzeratu, ziurrenik errendimentua doitzeko denbora gehiago behar da belako, ez? Optimizatzea guk esaten dotzaguna normalean. Hau, From Softwarekoak baiestatu dabe. Eta Tarnished Edition bertsio honek etzeukan data zehatzik, baina aurten argitaratzeko asmotan zebiztela, suposatzezan, eta azkenean ez, atzeratzen da, bai, Elden Ringen bertsio hau Switch birako. Eta berritasun batzuk ekarriko ditu jokuak, ze azteko Shadow of the Earth 3 espantzio handi hori, oinarrizko jokuakin batera sartuko da, etorriko da zuzenean, eta gero armadura eta arma berri batzuk gehituko dotze. Gainera, torren zaldiarentzako itxura prestatuko ditue, ezagutzen dugun, ni bentsat ezagutzen duten lehen DLCaren antzera, bai, ez dakitak izan, ez? Elder Scrolls lauan, Oblivionen zaldiare armadura bat ipin izotzen, eta behatxero €10 kobrau zeben, zan pixkat eskandalua. Eta, hemen torrentetako itxurak prestatuko ditue. Eta, ontsa komentatuko dugu, baina gainera beste antzekotasun batzu bauzka honekin. Kontutan eukidea da, berritasun hauek, PC, PlayStation 5 eta Xbox Series gaiuetarako, bertxiotarako sartuko diela, bai? Hau da, zuke aurretik baldin badokazu jokua, eukiko dozu aukera, joku hau eskuratzeko. Baina, hau pentsautuko zinuen, hau egiten dabe, ja, aurretik erosi dabenak berez jokua, ez? 40-60 eurotan edo erositako joku hori, gehi, DLC hori baita, erosita beste ez dakizen badezan, baina 30, 40, ez? 40, ez ziren, hasieran, biak 60 eta 40, baina nik uste dut, ez? Gero pizkatxoa merkeago lortu zen, keados, baina pago duzu, 60 eta €1 artean ziurrenik. Eta izango zala doako gauzatxon bat, ez? Armadura arma berri batzuk eta estetika, zerbait estetikoa, ados. Ez, prentsa barrean, ordainpeko argitalpen digitalak izango diela aipatzen da. Eta niri hau pixkat, punto negatibo bat, fronendako, nire aldeti bentsat. Eta, ez jat asko gustau, ze esaten dozu, seguramente jolastu dana ja jolastu dau, ez? Ni falta naiz bukatzeko Shadow of the Earth. Eta nire igual berriro jolasteko, ez? Ingotea legin hori, baina, joder, igual baton batentzat, aitzaki bat sana, ostia, berriro ipiniko dut eta bese armadura ikusiko dugu. Igual esaten da, ez topa gau berriro jolasteko, ja, pasatuten hau, eta bi gauza kosmetiko gaitxik, ero pasatzen dut, ja daukatena. Pentsera jot, seguro ni pandaenan konkontu izango dela, Ze adibidez, Sekirok, pare bat berandu hau, jasoban doako DLC bat, nahiko potentie, barriro itxurak etxe bazen adibidez, alako boss rush moduko bat, txai nagusin kontra barriro itxeko. Eta txai nagusi barrizekaz, gero betiko Dark Soulseko mesuek eta jartzeko aukeri, da Elden Ringeko lurrien mesuek idazten aukeri eta bestiria bizetako da. Hori gehitu bien, hau dana doakoa izan zen, argitaletxe Activision zan bitxartien. Activisioneko nahiko zurrek dizela, baina olako doako DLC nahiko kreston potentia, nahiko interesantzea. Fromi ez da pegatzen hori itxiak. Ez da, gainera, dauken fama eta saltzen daren guztiakin, ez? Gainera beste batentzat, etara bidean gauza bada, produktu bada, esan, aprobetsatuko dugu eta ikusi geratzen ondo beste danekin, bai, azta. Hori da, bai. Niretzat, presidente arriskutzua jartzen du, ze beti jarri izan ditugu kultuan eta merezi izan dutelako, ez? From Softwareen jolasak, beti ere eduki gehigarrietan eskaini izan dutena ondo etorri da justifikatuta prezio aldetik edukiarekin. Gara, orain ez temadia eskinak sartzen eta alako edizio baten egiten, beste bat erori behar du, bere garaien esaten genuna, ez? CD Projekt, The Witcher, eta ondo, eta Cyberpunk erori izan, eta pum, guzti eroti zitzaigun, kasi idolo batzuk esan daitekena. Eta orain From Software berdinetan aztema da, mesedez, publiko, saltzen dezuten, nahi dezuten guztia eta gehiago. Ez daukazute beharrik diru aldetik gauzagotan ibiltzeko, zeatik eta jakin da,
beste enpresatzuk hauen dutenean sartu dien putzuzuloetan, zeatik zoazte ona. Nik uste Landark esan du bezala, Bandai Namco nahi izan dula hor sartu, Kara, From Softwarek nik uste hitz bat egin batean, hitz auki beharko lukela esateko ez, hau ez da ingo gure sagarekin. Ez dakit, oso arraro erutzen zait guzti hau. Eta ero Abere, pixkat, bai, Esan. Ez, kejak eta asko baldin badare, espero dut, hemendik eta irtetzen danera zerbait aldatzea. Azkenien izango dira olako txikikeritzek alde batetik fasteiz izorratu bitxi ez? Ordain pekak itxetik, bez alditin esu, ez dut erosko da puntos. Hori da, kriston txorrada izango dala. Ja. Baina eske gehiago irabaziko leukie oparitzen, nire ustez? Ez A ber, begira. ja fama. Urrengo jokoan ja, ez txinatzeko lau pertsona, eta hori gehiago salduko duzuna. Ez dakit, eske die, eta hain detaile tontua, ez? Etara baldin baseben, benetako DLC batero, ondo, jazta, pagatzen dozu eta listo, ez? Ez? Inoretzan kejatu Shadow of the Dead pagau biasanean. Ez. Eta benetan merezi du ordaintzen dezuna. Are gehiago, zuk esan zuen da, Damian, Oblivionen garaian eskinura atera zutenean zaldiarentzat urre kolorezkoa, zeratetan jendeak esango zuen, eskin bada eta listo. Negero ikusi dugu, ze prezio ekarri duen industrian, hortaz. Nik uste jendeak gehiago, kasu hartan, barrit ez, baina hori zela posible, ez? Zeine pagako ditu, 10 euro eskin bateat. Hori da, venga, hombre. Hori ezin da inoiz pasatu, bai. Pero, 2025. Ez doble maurlerrek esaten da bena, ez? Dirua, txatian, dirua kanpoko inbertsoretatik datorrenean, horrelako gertatzen dira, ez dakit kasu honetan aplikatzen den, baina tira, igual, ez? Bandai Namco kontu hauta dana behortik, pixka erroi hortakoa da. Eta gero, norbait ebe komentatzen da, Tarnished, ez? Tarnished Edition, hori, ia lausotuta ikusten dugu gauzatxo batzuk, ia ikusiko dugu, oraindik ez dakigu. Hala eta be, ez da From Software 2026an etarako daben Switch birako titulo bakarra, eta badago joko bat, The Dusk Bloods, daukana izena, The Dusk Bloods, Elden Ringekin batera iritsiko dana, eta gainera da, olako Souls-like rollo bat, Nintendoren esklusibo bat izango da, eta ez dakite ikusterik izan dozuen, baina niri emoten doztola, pentsatzen dut, Bloodborne nik ez do jolastu, ez dotelako euki PlayStationian, eta betaratzen da enpezerako, baina bolako steampunk eta igual incluso rollo modernoago bat ben ahazten dau, ez? Ematen dau. Eta gero badauka eszenariotan eta Elden Ring ero Soul Sagaren ukitu asko, baina hola moderno txua, arma zela da, eskopetak eta holako rollo batzukin, eta bai Switch birako pixkat ikusten da grafikoak eta ez diela beste munduko ezer, baina bueno, ondo txukuna gare, baina, itxuta garen erako ez, 2026erako proposamenekin, holako enpresa batetik, igartzen da. Bentsat hori da, neri irten jatela. Hala eta be, hori, zuzendari bezala Hidetaka Miyazaki bera, ez? Eta egongo dala, jokalarien arteko borrokak eta lankidetzara bideratuta. Así que, azkenen gorroiora, ez? Pixkat gabizena ikusten Night Rain eta roi horrekin. Ikusiko dugu. Suposatxot Elden Ringen Night Rain hau, dala multijokalari bideratutako joku guztiz, ez? Buruet, honen prototipo moduko zeo zer izango zala. Gero, hemen gusakiz eta sakonduko da bela pentseraiot. Handa proposamena nahiko antxekoa dara moten dugu orokorrien, ez? Bakarri multijokalari ze, baizik eta Battle Royale kutsu hori beha purtsuet mantenduko dara moten dugu. Ondi ez da askorik zehaztu, Baina bai, bentset, gozatez berdin bat, txikitxoa da nire zutardura, azken finen, Fromen betaldi edo, ez? Bigarren mailako talde bat egoti horretan lani. Ondo iruditzat, da beste gozagatxuk probetan, ze joko bentset itxuraneko politzideko, Ni grafikoki, eate horren txarra iruditzen. Txarra ez, baina... Ja. Era pertsonaiak igual gehiago kantatzen dozte, gero paisaje aldetik eta kriston... Baina From Softwareen jolasak inoiz izan dira grafikoki puntakoak, Elden Ring ere ez da puntakoa. Bueno, ez dakit, baina igual Elden Ring baino gutxiago, ez? Eta ja pasau die urte batzuk. A ber, baita ere Elden Ring Switchen korretu behar du, jolasak? Hori da horregaitik, eta gero baita igual Joan biako gala hoitzen, ez dakit hau hola dan, baina igual grafikoen saltoa gero eta
txikiagoa izango da, ez? Ja iritsi, bueno, hori beti izaten dugu, eta gero buelta bat ematen duzko, baina... Nik uste dut berez, Elden Ring normala, Switch bize, oza, mobitzeko gai izan berko zela ingo arazori pari, gora gongo dire Fromen arazoak optimizazioagaz, jokuek esteko zorra grafikoenak eta Switch bize, oza, guztiz gai izan berko zan. Steam Deckan izan gara mobitzeko gai eta Switch bize, berez. Apurre potentia hau, da ganera horretarako, ez, optimizazio lana baraginkorra da, bai, aldi berien. Orduen, ez dut usta etxak izanik, hau, Dashblocks ondino beto ikusi berko zan antzeran, edo beto, zango dugu. Hori aipatu behar nuen lehen, ze Elden Ringen tarnish version hori aipatu duguna, Switcherako eta hasieratean Elden Ring ez da grafikoki izugarrizko portento bat, eta ez litzateke Switchen izugarri zaila izan behar daukan kalitaterako, ze ikusi ditugu jolas hobeagoak kalitateki eta teknikoki izan daitekenak Switchen bian ibiltzen, eta ondo. Gertatzen dena, From Software inoiz ez dela bereizi optimizazio eta tekniko altal horretatik onak izateatik. Eta onlinera jute magea, are okerrago, baina bueno, hori izta... Baina mengo bideoko Dashblocksen, bideoko pertsonai batzuk bereziki kantau duzte, niri txarrerako, Ez da gide baita estetika, ero euskalo, baina, ostra, oso poligonalak pentsau jate, orokorrian gorputza, pertsonak, eta, bai, Elden Ring baino txarragoa. Baita, falta da denbora asko, onjokan garapenean egongo die, baina ez da git. Bai, ikusko dugu ia eltzen danerako, zer onjoko hori 2006 dakigu bakarrik, igual urte bukaeran Elden Ring igual ikusten dugu azikeratik, eta Dashblocks urte bukaera erantza, orduan, onjoko astizedeki gauza prestatako, Switch bizegaz, ez? Optimizatzen ikesteko, eta gauzak ganoran dizego gazetxeko, azken fine. Baita. Ba, Elden Ring atzien izten dugu, eta hirugarren albistera goaz. Kasu honetan, barriro euskerazko bideojokueri helduko dutxague, baina oingoan ez joku bet estrenedalako, baizik eta euskeraz helduko dala jakin duguleko. Windswept deitzen dan plataforma aventurie azaroren 11an argitaratuko dala jakinerazi dute Weatherfell Studiosak eta Top Hat Studios argitaletxiek. Datigaz batera, bideojoku ofizialki euskeraz helduko dala jakin dugu. Barriz ebera, itxulpenan arduradunek eman duzku Game Erantziaren Telegram taldien, ze Ibai Oianguren, baina ondo zagutzen dugun Ibai Oiangurenek, beste itxulpen proiektutako bat da berana Windswept hau. Oingoan, PC-en, zein, itxulpen ofiziala izen da, PlayStation, Nintendo eta Xbox kontsoletan euskeraz jolasteko aukeri egongo da, eta gizon moduen askotan irratxaien aurkezen dugu zen euskaratxiek eta ez ofizialak izaten dire, orduen PC-erako normalien, igual kasu batzuten kontsolatan zehozelan sartu lehikez, edo mugikorretan ere bil lehikez, baina ez da normalena izaten, hori bai ofizialki dizenien, kasu hau dela, kontsolatan be estrenezkero jokue, euskeraz ikusteko aukeri eukitzen dugu. Oso joku koloretsu eta politxe da Windswept, berez, 80ko markadako plataforma jokue konbentzera dator, eta baitxaldi berien, euren mekanikak fintxera eta apuretxu kuntzera, ez? Zehazki garatzaien arabera Donkey Kong Country klasikoan ezaugarrizek bere ganatzen deuz. Eta jazik erabatet ikusten da, bidizoak ikusitxe, ze bi pertsonaia bidatuko duguz, Bokerra Ati eta Oskol Dortoki izango dire gure protagonistak, eta apurret Donkey eta Didi Dixi, ez, protagonista moduen, bizin hartien aldatzen joango gara, pantailan aldi berien ikusko duguz, bada bestien atzetik jarraitzen, baina bakoitzan bilezizek eta mugimendu berezek erabiltzeko edozein momentuten aldatzeko aukeri ukiko dugu. Garatzaileek 40 maila agintzen dabez, gainitzu beharreko 40 maila, danetariko oztopo hori aurre eginez. Nahiko zaila izango dela aipatzen da, lehenengo mailatik mugimendu edo mekanikak eizenak aurkeztuko duzkuezela, eta hortik aurrera gure esku gongo dela horrek menperatzie, beste bideo batzuk ikesti ez, horri ikusten gabiz saltoak eta bidizoan nahiko komplikatuek eta konstantik izango dizela ez, gelditzu barik Celesten antzeran, ez? Zentsu baten. Gora eta gora, aurrera eta aurrera, zentsu horretan nahiko zaila izango dela. Bentset, multijokalari kooperatiboagaz, atizkide baten laguntzi jaso dezakegu, desafio honek gainditzeko. Inaka bilagaraz, bikoteka, aurrera hitzen. Eta, nahiko itxura politze oso koloretxue erakargarrizen mundu guztientzat, etxeko danantzat, bai umientzat, bai helduentzat. Baina, proposamen honeri estrenatu aurretik heldu nahi dutxinak, doako demoa probatzeko aukeri edekie untxe momentuen Steam plataforman. Ez dago euskeraz, demoa bera ezin lehike euskeraz jokatu, baina, egun batzuk barru, azaroren 11an, Windswept hau euskeraz estreneko da
plataforma nagusi danatan. A ber, leheneko eta behin, beti bezala postekoa, beste jolas bat euskera izatea, gainera ofizialki izatea, eta askotan gertatzen ez dena, ze garatzaile euskalduna ez den batek, jolas bat hasieratik euskaraz ateratzea. Bai, izan dugu demoaren kasua ez da hala, baina demoa da, azken finean. Eta hori ere postekoa da. Nik imaginatzete Ibaik garatzaileekin hitz egingo zula lehenagotik, ezautuko zula jolasa, eta aukera hori izken izango ziola. Ez da baino ohikoa izaten ze garatzaile normalean jokoaren garapenean egoten dira nahiko jokora begira eta ez hainbeste hizkuntzetara eta eduki gehigarria esan daitekena. Ez DLC-a ez dena izan eduki gehigarriakin, baina eduki basea ez da horrekin. Eta, bueno, garatzaile ere eskerrak eman, ez? Aukera hau emateatik Ibairik kasu honetan. Eta, bueno, ja, aurrekoan 200 eta hau 201 ez, Lander? 202 izango zen hau. Bai, 202 garrena. Ja, harina igual bestren bat agartuko da, baina ez denetan danien berez 202 garrena izango da, bai. Bai, aukera politxe eta ia zuen altziako nire bentsat probetako gogoak, demo asko guztiaten. Aspalditxeko kinean fitxeta, baina Steam Next Festen, ez dakitza, oingoan edo aurrekoan egon zan, horreukin eban pendiente probetako, azken itxin eban, baina, klaro, ja Ibaik esan manien euskaraz helduko gala, jaitxin eban, da proben eban, eta oso txukun egiz izan, komentu dugune. Ez da erreza, baina guz asko oso txukun egiten deuz, eta gogoak emotoz, plataforma salientzat, joku benetan aproposa. Zaltasun aldetik ez esatezu, estilo Super Meat Boy bat bezala da saltoiek eta neurtu erdituzu? Badeko alako tartetxuk esango dugu. Ez da igual horraino heltzen, eta checkpoint gehiago dauz, geuzak apurtxu eta errazten dabez, baina bai, horrek uste gomoen horrekaz zerrakaz dauzen plataformeo atal horrek bueltan dire joko honetan bai. Oso ondo. Bueno, azkarra inditzazkegu, albiste motxa egiteko demora baukegu. Hori, zure analizi deldu horretik laburtatik paseko gara, ze badeko guzamen, gauza interesgarri pare bat. Lehenengoa Marvel unibertsoari, Marvel komikisen unibertsoari lotutako da, ze Marvel Cosmic Invasionen argitaratze datie zehaztu dabe, abendoren batien helduko da azkenik, uda honetan ezagutu gendun, da egiz da, jenti hiri batez, beat'em up salieri asko berotu dotxien joku bedala. Eta, bueno, ordenagailutan zein PlayStation, Nintendo eta Xbox kontsolatan estreneko da Tribute Gamesen bideojokua. Zan dugu moduen beat'em up da, bidimentziokoa, nahiko klasikoa, nahiko ez retro estilokoa, hauren eskutik alakoak jaso izin dugu alde zaurretik, adibidez, Ninja Dortokan Shredder's Revenge eurena da. Eta, bueno, iragarpenagaz batera, dati iragartzigaz batera, azkenengo bi pertsonaize aurkeztu da bez, Iron Man eta Phoenix izango dira. Eurekaz batera, beste hainbat egongo dire, hor, Spider-Man, Venom, Otsokume, Ekaitz, Marveleko pertsonaia zagunek eta zezagunek aburrotelako nastetxu indabetan artien. Kasuetan demoan probetako aukeri ukiot, oingo Next Festan egon zan bebai, eta nahiko guztiaten, gauza berezitzu batzuk eitzen deuz, bi pertsonaia hautatu berrozuzulako, aldi berien bi gazoaz, eta edo zeinunetan aldatzeko aukeri dekozu, edo bizikaz batera konboak eitzeko aukeri daue bai. Eta, bueno, azken finien, Marveleko superheroi beti egon dire lotute beat'em up generora, orduen olako oso zer buelteti, osora kargarreze da, eta nik uste dut, jente asko posik itxiko da bela. Eta gainera laiztara ateratzen da, ez? Horize bai, abentuen batien, bai. Oso ondo. Ni naiz superheroia zalea, baina imaginatzet, zalea dianantzat eta beat'em up jolasak esan daite egun genero oso klasiko bat da, gustora hartuko dutela, ez? Itxuraz behintzat polita ematen du, superheroia gustatzen zaiontzat pixel art hori, pixa berrituagoa. Bai, zaitari parik, eta bertan dira, probotena behintzat, karo, niri justu hau, genero hau, superheroiek igual geroztak itxia, baina asko guztia batez, eta gozatzeko, batez belagunek jolasteko, lau jokalarintzako uste dut okerespana bilen, multu jokalari zedeko, horrenaiko borroka soroak, behin da barrido pasatakoak, online aukera dekoz, justo Ninja Dortokan jokuen hori oso zain jute gotezan, da asko eskertzeko esan. Orduen ia honek mantentzen da ben hau zedana. Beste labur bategaz goaz, ze Kirbyn joku barri zen, bigarren direkta aurkezpena
aurkeztu duzku Masahiro Sakurai zuzendarizek. Kirby Air Raiders dala lasterketa jokue, Nintendo GameCubeen estrenesan Air Raiden jarraipen zuzena helduko da azaroaren 20 Switch B kontsolara. Eta bueno, aurreko aurkezpenien jokuen oinarrizek, apurret jokagarretasunen mekanikak zelakoak ziren azaldu dozku zen Sakuraik. Baina bengoan, joku mota barrizek, personaizek ibilgailuek, eta alako beste elementu batzuk aurkezten ibili da. Garrantzitsuena road trip joko moti da, barriro roguelike mekanikatan sartuko gara honegaz bai. Eta proposatzen duzku, lasterketatan alako ibilbide desberdinek aukeratzi, erronka desberdinek bizitzeko, erlojukoak dauz, borrokak, apurrutanetarik, alako jateko erronkak eta bestelako ikusi duguz, nahiko interesgarri egiz izan. Horretaz gain, top ride modalitatea bueltetan da, berez Kirby Air Raidersen atzeko ikuspegi bat jokatuko dugu. Top Riden gauzi aldatu egiten da, ikuspegi zenital bat, isometriko bat proposatzen duzkue. Micro Machines dalako joku zarran, retro jokuen antzeko partidak botateko. Gero aipatu duzkuna bat online ezaugarrizetan da asko sakonduko da behin honetan, 32 jokalariko usteot jabak egongo dire, goztakitzen batera jokatu halko bada bene, partidatan, baina jaba handizik egongo dire, nahiko harrigarreze Nintendo entzat, solako guztatan traketzak izan dire oinartien behintzet, lorpenak, desafio piloa, City Trial joku motarako taldekako borrokak, duze pila aurkeztu duze Sakuraik, eta horretaz aparte, beta edo probaldi irekize egongo dela komentu duzku. Azaroaren 20 estrenekoa joku berez, baina azaroak 8, 9, 15, 16 egunetan, hor dute gizteaz batzutan, informazio gizia gure baduzue, gamera ontsan dikozue, probaldiz irekitze egongo da Switch B-ko jokalari zentzat. Orduen, urtia maitzeko Nintendon joku handizetako bat izango dela emoten dugu, Air Riders. Nahiko lasterketa joku berezize da, oso nitxoskoa, baina sartu da bezan gauza danakaz, nik uste dut, eta Kirbyen ospiegaz jente nahiko txure karriko da bela honetan. Hore, ulertzet, Lander, bizta zenitalekoak kenduta atzetik danean, Mario Kart baten estilokoa da, jolasa? Bai, baina oso berezitxu da, berez, bakarek azeletan dugu jokuek, ibilgailuek berak, eta zuketxe duzune da, A-botoi esakatute, balastiri moto itxasut, aldi berien, kurbak hartzeko edo alako, ez dugu zango derrape, baina aldatik bestera juteko errastasunek moto dutxu. Gero horretaz aparte, Kirby joku bedalez, zirkuitetik dauzen etxaizen boterik lortzen dugu, horrek azeraso itxeko aukeri dugu. Bueno, Mario Karten estilokoa da, bai, baina aldi berien berezitxasun eta mekanika asko dekoz, beranak oso propioak eta egiz izan joku oso berezi bat eratzeko balizo da benak. Itxurosa betzat bada jolasa. Eta, bueno, hor irudietan ikusten nahi gehan ez, konparatiba jarri dute, pentsatzet aurreko jolasa izango zala bastakit. Nintendo DS-erako edo horrelako zerbait izan. GameCube-eko esan. Eta beira, grafikoki kriston salto ematen du eta alde horretatik oso polita ikusten da. Bai. Harritzen launa, zuk esan dezuna baita ere, eta mabi jokalari egotea. Normalen Nintendo hainbestetko kopurutara ez da iristen. Eta baita ere, bizta zenitalekoan, eta mabi pertsona aldi berean. Kasu horretan, sortzi da topi uste, zenitalekoan. Bestitan, imaginetat, ez dala izango lasterketa bakotzeko mugi, izango da japa bera sortzeko aukeri, da gero hortik lasterketa gehiago sortu halko dire, mugatute sortzire edo amazira, ez dakitz. Orduen horregaz jokatuko da bela, baina bai, Nintendoko 32 pertsona aukitzi leku berien jasko iruditzat. Egizia originalak ez palaukin arrakasta askorik, GameCubeen azkenengo urtitan oko espana bilen ez daren esan, espaneokin marketing handirik, igual Kirbyk garai hartan bez espaneokitzen horlako izenik edo arrakastarik, baina kasu honetan, etxoet bi direkten da bez, Switch bizin aurkezpenien beha agartu zan, orduen pentsera joten honetan jente nahiko gehiago berakareko da bela. Kurioso, ez neekin Kirbyko horrelako jolas bat ez deukanik egia zan. Así que interesgarria. Bai. Ez da egitena, Mario Karta hain gertu izan da bere alte kontra jokatu ote ez dakien. Egitze da, igual Wordek ez da balekin horren besteko arrakasti, baina aldi berien bateratati bi lasterketa joku antzeko roiokoak esango dugu, igual ez da erabakirik zuzenean Nintendo txat, ikusko dugu.
Switch birako beste joku bategaz goaz, ze Fallout laun Anniversary Edition irakarri da Bethesdatik eta Xboxetik, azken finen. Azaroren 10 estreneko da Anniversary Edition hau, baina PC-ko, PlayStation 5-eko eta Xbox Series-eko bertsioak helduko dire lehengo. Eta 2026-en, Switch bira helduko da. Nabarmen dugot bere Switch biko bertsio hau, ze lehengo bidera izango da Nintendo kontsola baten ikusko dugune Fallout lau. Behin betiko edizio bat izango da, 10. urteurrena ospatzeko Anniversary Edition hau. 6 espantzino nagusi zekaz batera, Automatron, Far Harbor, Nuka World, Wasteland Workshop, horre egon ziren espantzino handidanak bilduko deuz Anniversary Edition honek. Eta horretaz aparte, bestelako hobekuntza batzuk bai aipatu dabez, Bethesdan Creation Club dala modak sortzeko plataforma ofiziala izango zena, bertako 150 mod ofizial egongo dire kontsolatzen baitza, gero hori ziren, katsu zenketak eta alakoak egongo dire. Orduan, nahiko interesgarria batez be, Nintendon jokalari zentzat, ez? Ezken finen, Fallout lau egiz eta igual, estren zanien espazlaukin horremesteko valorazio honak, baina denpori egaz beste ikuspegi bat edo, ez? Beste iritzi bat sortu da jokuen inguruen, espantzinoak lagundu dabe iritzi hori hobetzen, eta bar. Baina aldi berien komentu gara bai, oindala urte bete, estren ezala egungo kontsolan pelanoan direko Fallout laun bertsinoa, arazo batzuk ikarri bazela, eta nahiko bitxize da, ez horren hostien, Anniversary Editionagaz etortzi, Baina, bueno, batez be Nintendorako dala, pentsen nahi dugu. Bueno, azaroan estrenatuko dabe hori, ez? Eta gero abenduan, supuestamente dago seriaren, telesaiaren bigarren zatea. Bigarren denboraldia irtengo da. Ez dakit, pixkate hori ez elkartu izana, Eurreko harin bien. Eurreko egezko hori. Ideala da. Bai, igual espeniukiko prestitz birako denpora barik bildire prestetako, ez dakitz. Ja, baina mentzat azarokoa ez, inkluso atzeratu, Abendura eta dana batera, biak batera atera. Baina, bueno, bai. A ver. Nik telesaierako gogoa daukat. Iko lehenko apenditeko. Ez da, ondo, me gusta hojatan. Nei, ondo dago, baino jolasak bat Fallout 3 da nire guztokoa eta daukan umore azkain, ze umore hori nik uste mantentzen dela seria, baina iluntasun parte hori ez zait irutzen hain beste daukan nire reflejatuta seria. Baina serie txarra ez da, baina Fallout ni beti 3 jartzen dute referentzia zela Fallout 3 baten maiera ez da iruste, nire ustez. Nire gehiago gustatzen gat, 3 eta DLC-ak baita, 3koak askoz originalagoa pentsatzen gat. Esto es una jolastu, esto es una jolastu, Anchorage, aipamen berezia, eta gero espaziontzia bai, puntazo batzuk. Niri Fallout 3ko DLC-ak asko gustatu jaten. Laua ez dago gaizki, baina ez dakit, azkenean bete pertsonaiz jokatzen, eta zehose gaitik izango da. Baina igual gaur egun Fallout 3 hartu neskero hori pasako zen da? Ez dakit. Nik ez daukaten gargi ondo zahartu dan Fallout 3. Eta beldur pexat emateit berri jokatzeko horregatik. Baina, bueno. Ez dela beti buko dugu New Vegas, osake, ez da zer pasatak. Ni New Vegas salienaz, argita garbideko, 3 mila buelte motetuzela. Bai, 3. agazazen nintzen dugu bai zagan, eta... Kurioso ez digala atrebitzen 3 remasterizatzera edo New Vegasa remasterizatu edo remake egitera, alduko horre bai, baina bakite, gizkite maute emango izkioten jipoia jendeak inkribila izango gala. Bueno, ikusitxo Oblivionen remaster hau, posible, ja pasea la horren emode bai, baina zelik Fallout 3 edo New Vegas guza barriña itxe. Ze motora barriña izan ganera, garapen motori berriña izan, Creation Engine sarra sana. Bueno, azkenengo laburregaz goaz honegaz bai harin, indie joku nahiko berezitxu eta orkesteko. Escape from Tarkov igual entzun duzu azkenengo egunetan, ze unik uste sare danak mugitu dauzen indie biojoku txikize dela, baina aztion nahiko albiste garrantzitsue jaso dugu nien inguruen, ze 2 milioi salmenta gainitxu duz dagoeneko, oindela 2 aste estrenedan joku honek. Argita garbi zenburu egaz, Escape from Tarkov eri keinu ditzen dutxo,
Baina aldi berien joku nahiko desberdina, naiz eta extraction shooterran oinarrizek mantetzen dauzen. Ze, bueno, multijokalaretsik guztiz urruntzen da, horren ordez, ikuspegi zenitala dekon jokalari bakarrantzako, bueno, zenitala isometriko aldatzen doala ikusten dugu, jokalari bakarrantzako tiro, ateratze, extrakzio tiro joku moduko bada, eta, bueno, nahiko harrera onauki du jentien artien, bai inarrizko jokuek eta bai gero komunitate gazin daben elkarlanak, ze Steam Workshop bidez modak sortzeko da gehitzeko aukeri dau, eta ja ikusten gabiz, jenti oso beretuta dauela, goza piloa egetzen dabizela, eta azken finen, bai zikera batetik joku txukun bateri komunitatien edukizek eskainitzen bat oso bueno, ez da maitxuk asuntoa, aurrera jarraitzuko dabe. Eta hori oso balorazioa biltzen deuz, eta jarraitzu biherriko beste joku honetariko bat izango dela moten dugu, ez? Pasan astien epatu genduen megabonken antzeran, indie joku horren oinarrizek zutabiek astintzera datorren joku da Escape from Tarkov. Nik ikusi nuena, naziren pentsatu nuen broman bat zala katxonde horako, baino ez da. Egia da, esan dezun bezala extraction shooter bat da, kasu honetan bizta isometrikoakin, eta beste jolaz batzu ere egiten dio alako omenaldi txiki bat, adiz ikusiet robot bat akatzen duenean companion kuf bat ertetzen dela, beraz portalei genutxo horri hor dago. Eta hori da, joko bat, extraction shooter bat, desenfrenatua, eta bueno, harrigarria 2 milioi kopia saltzea, ez? Egia da, jolasan naiz eta india izateko oso, visualkintzat oso resultoia dagoela egin da, ez dela, india askok ez daukate gaitasun hori izte izaten grafikokien jolas pulitu bat daiteko. Kasu honetan bai, eta ikusi beharko da. Dakidanez ez da online multiplayerrik, baizik eta PvE moduan da, extraction shootera. Eta ikusi beharko da, nik uste eta herramienta hona dala baita ere komunitateain modak egiteko ofizialki bideo hori irekitzea. Ez azken finean, zure jolasaren biziraupena pixkat gehiago luzatzen du. Ikusi beharko du. Osea, batzutan gustatzen zait olako jolas omenaldi zoro batzuk ateratzea, eta beira, asmatzen badezu, salmenta horiek eman lehizketzu. Nik uste ez zutela esperoko 2 milioi kopia saltzea ez da inolaz ere. Ez ni berez, albiztie pasan azten dukin hori, etxetxe oinoko milioi beterun minien, eta azte honetan 2 milioi aldu dire, ja, ondino gehiago mobitzi ez, izen gehiago lortu dabe, eta aurrera jarraitzuko da, imaginetat. Zan izan garraitzuko, 3 milioitara eta gehiago altxe, bai, bitxet iritzi honek az jarraitzen bada, Bai. Bueno, irutzen bat zaizu azkenengo 12 minutu hauek analiziari jotzen dizkio. Edarto, bai. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Bueno, analizia ekarri behar genuen berez aurreko astea, baina demorek ez genuen izan eta azte honetareko utzi genuen. Eta da Sword of the Sea, uste honegatik bere garaian itzen genula irratzaioan, aurkeztu zutenean eta nola komentatu genuen. Zuharri estetikokita gogoratzen digula eta alako puntu batean Journey maixulana, PlayStation 3 atera zen edo laurako? 3 bai, 3 zen. Eta bueno, jolas honetan ibiltzeko aukera izan dut, pasatzeko, eta alako analizi txiki bat ekarri egina izan dut, zuei pixkak egin dezazuen jolasa nola joan. Azteko esan berraukat 2008ko abuztuan ateratako jolasa dela, beraz nahiko berria da. PlayStation 5ean eta PC-erako atera da, nire kasuan PlayStation 5en ibili naiz, ze azken finean PC Plusan, ez dakit, nik daukat erdikoa, 3 maila haude hor eta erdikoa daukat, ez dakit ze mailatan da hande balde, baina nire kasuan ez zai kostatu, eta ez zitzaidan ez kostatzen, zergatik ez aukera bat eman. Giant Squid da garatzailea, tituluz ez nun garatzea ezautzen, baina jolas batzutatik bai, Abzu adibidez ezagun aiten zitzaidan, estetikoki eta parte batea Abzutik mantentzen du estetika alde hori. Gero beste jolas bat egin zuten The Pathless, eta hori ja pixan ere radarretik eskapatzen duen jolas bada. Eta ematen du jolas honekin
pauso bat aratago ematea nahi izan dutela. Esan bezala Journeyin oso antzerakoa da, eta aitortu arraukat Journeyin ez nagola ibilita. Bakit PlayStation 5 badaudela hainbat jolas atzera konpatagarriak, baina Journey ez da, ez da horietakoa, debalde bintzat ez dago, pasagartu behar duzula usteet online garestiena, eta Journeyati bakarrik ibiltzeatik ez den nahi, ze Journey esperientzia berezia zan, nik usteet ibilizin dineatenok jakingo ez dutela batipat berezia egiten dula beste pertsona batekin konpartitzen dezulako bidaia hori dela berezia. Hortaz, ez den nahi jendea askotan Journey aipatzen detenean, hartzea oso perfektuki jakingoa nuke bezala Journey zer den. Ez nago ibilita, kontzeptua baki zein dan, baina eta estetika eta baki zein dan, horregatik esaten dut batipat. Bueno, eta berez aipatu behar daritz, Giants kuidekoak dizela That Game Companyko ex-gatzai hoizek, oza, Journey lan indiko dire eurek. Bale, hori ja ez nakin. Bale. Hortik etorriko da azken finean, berain estilo artistikoa da azken finean. Esan daitekena, Lander askotan aipatzen dut hemen Wholesome Games bat dala, Journey ez nuke ala aipatuko, ez nahi zibili, baina ez nuke esango Wholesome Game bat denik, igual zuzenduko idazu baina. Hau ja, bai izango nuke, zedia da komponente online horiz dago, eta jolas polita iten dula nik ustet, mekanikoki izta zaila, nik uste aventura polita dela eta hori dela berezitasuna. Ikusten nahi izaten Twitchetik edo YouTubetik edo irudia bentsat podcastana fondotik ikusten nahiko zeate jokoaren gameplay pixkat, artistikoki nahiko ondo dago, ez du grafikoki eta hiperrealista batera egiten, baina nik uste bere estilo artistiko berezitasun hori, Journeyren estiloa eta baita ere etxe hau berezten duen hori nahiko ondo egiten dula, eta batipat detaila, eszenatokiaren detaiak, ez dauzkat detaila asko, detaiaiek politak iruditzen zaizkin nola hone, eta efektuak ere, bat efektuak ondarrean, olatu forma horita dagoena bezala nahiko ondo ejekutatzen dula iruditzen zait. Eta hori, kolore oso argitzua dira, gehienean, jolaz baten, momentu baten badaude pixka talago ilunagoak, baina ez da oso melankolikoa, nik uste Journey pixkat desertuan, bidaia hori pixka melankolikoa egiten zula, ikusita auketen irudietatik, hau desertuan ibilia alare oso argitzua da, eta oso koloretsua da, horretik izatet gehiago hartuetzen dela Wholesome Games batera. Hori, grafikoki ez espero izuarrezko jolas bat, polita da, noski, eta efektu batzuk eta neko txula dauzka, baina, azken fidean indie jolas bat konsideratu egiteke naiz eta bakigun neko konsagarratutako garatzaia diala, baina, gehiago ezan behar detena, musika neko ondo dago, soinuan da, baina enuke azken finean nik askotan kontsideratzen dut soinu onda bat niretzat ona dela, gero Spotifyra sartzen naizenean eta erreprodukzio lista bat jartzen detenean, soinu handakin ez, gustatzen zaizkianak. Dark Soulsena hor daukat, edo Clair Obscur Expedition 33an hor dauzkat, honena ez nukeen sartuko, baina jokoarekin nik uste nahiko ondo enkajatzen duna. Eta ero soinu efektuak ez dira bereziki izugarri ondo daudenak itna, esperientziai asko aberazten dutenak, baina, jolasak nik uste ekilibrio mantentzen dula grafiko horiek eta daukan soinuan kalitateakin baita ere. Nik uste jolas honetan importantena da, la mekanikak, nola sentitzen da jolas hau alde mekanikotik. Atal grafikoan politasun horretik aparte, nik izango nuke bere punto fuertea dala, ze espataren gainean surfeitea oso atsegina sentitzen da, eta hori Wholesome Games batzu, askok behar izaten duten hori jolasten izan bitartean erlaxatuta sentiarazte hori oso ondo lortzen du, sentsazio hori transmititzen. Eta arearen gainean ibiltze horrek, eta naiz eta ez da nahi mundu irekia, esaten joan jolasana, goratut pixkat
zeibol jolasana. Hori ere jolas oso guztokoa eta barearen gainean nola jutentzean surfeatzen edo kasu horretan espaziontzitxo edo motor bat mokoak inda. Sentsazio hori oso guztokoa transmititu dit jolasak. Esan barra dago, mekanikoki jolasa oso komplexutasun gutxea dauzka saltoa, alako truko batzuk, ez dutena gauza askotarako balio, ikusten bazute. Tero beste pare bat mekanika simple bauzka sartuta, baina bueno, ez dauzkaz. Neko segidan aurkezten dizkigute mekanika hauek, eta ja jolas guztia hoiekin jarraitzen duzu. Beraz, neko alde horretatik igual, ez da joko luzea, baina errepikako orain daiteke mekanika berri asko ez dituztelako sartzen. Eta gainera, irutzen zait, mekanika asko oso gutxi daudela esplotatuta. Ze aurkezten dizute, pare bat tokitan erabiltzen dituzu, eta beste toki askotan, ez dira obligatorioak mekanika horiek ibiltzeko jokoa pasatzeko. Hortaz, pixkat gehatzen da deskafeinatuta esaten zuzeatik sartu dute mekanika hau, bale. Amengo arko plataformeo haueiteko balio dit, baina hortik aurrera gehiago ez dite zertarako balio. Beraz, hori da pena bat sentitzen detena jolas honetan. Historioi daukionez? Ba, historioa nik uste jolas honetan gutxienekoa dala, zeneko ambiguoa irutu zait historioa, eta oso simplea, hau da bakite jolas motxa dala eta india dala, baino ez da askotan espero dut historioa pixkat gehiago sakontzea. Ez dauka historioan idatzita ustete zer, baizik eta gehiago dala protagonistak ikusten dituzu eta más o menos konbertsazioa izateko, baina hartu erman mutu horrekin ulertzen dezula ze pentsatzen nahi dia, no? Baina historioa ez du, oso harina geratu zait jolasean. Nik uste dut berez ez du dizoan historia kontatzeko eri dela, ez? Bai Apsu, bai Journey, hori, ambigua esan, ezkenien igual irudi batzuk egotezin hortik zider, baina zen erukitzen askoz gehiago. Eta honegaz beha ikusten da, dinusuna gaitzik, antzeko bidie jarratxu da bela. Bai, eta ero gainera nik uste ez detena ezan, baina historioa jolasa maitzen dezunean, historia maitzen da era batera, eta zeuk zer hori galtzen diozu, eta zergaitik amaitu da horrela. Osea, ez du arrazoitzen bukaera zeatidan horrela, hortaz, hori kolakan gatu zait. Ja, gainera, puntu batetik aurrera ja bakizu historia kasi nola amaituko da. Hortaz, alde hortatik ez dit sorpresarik eman. Eta ero borroka final bat dago eta irutu zait borroka finala izateko bastante oso simplista. Osoa irutu zait. Emoziorik ez dauka borroka horrek, kasi. Hortaz, azken finean, ez zara iristen jolas horren klimaz batera, ez da egit olako jolas baten eta Journey baten borroka klimaz zauden, ze puntutaraino dan beraien helmuga puntu hori sartzea. Baina, bueno, ez da ulertzen. Boss finala sartzen bazu, ni beti gustatzea boss finala zerbait epikoa izatea eta zerbait sentiaraztea, zerbait lortu ez zula eta importantea eta ondo sentitzea. Nik uste hori oso ondo egiten zula, bueno, bai Elden Ringek egin dute. Alare, Elden Ringen azkeneko bosa bestia enden ez ziten hain imponentea irutu, malenea bat adibidez gehiago. DLC-koa gehiago irutzen zait, DLC-koa oso ondo irutzen zait. Baina Dark Souls lehenengoan bukerakoa Gwyn ere oso ona irutzen zait. Honen bosa desaparecido pasatzen zen. Historian badauka bere puntua ikusten dezunez, baina eske borroka oso simplista eta eske da kasi zerbait gehiago egiten dezuna eta ja. Eta eritxor, galdera bat, jokagartezunera buelteta, ikusi dugu bai, sosla, ez, taula gainien, surfi eta moduen, bai. Baina badozela baitze, plataforma atal batzuk, horrelako medusa batzun ganien saltoka ebili da. Hori, automatikoki bideratzen deuz salto horrek, saltasunen bat dau, ez dakitze. Eta berdinak kateekin. Zeuk egiten dezu, baina medusana
oso asko bideratzen dizu berak, salto eta egiten dezunean beste urrengorako iristeko, eta kateenean ez daukazu habilitate. Kate gainera eroitzen zea, halako iman bat bezala dauka, katean beak erakartzen zaitu eta grindeoako pues, mandoa utzi dezakezu eta grindeatzen jarraitzen du. Gainera ez dira mekanika asko esplotatzen dianak gero jolasean askotan zerbait behin artean kombinazio egiteko eta zerbait bereziago egiteko. Beraz, bai, momentu batzutan aprobetxatzen dituzu, baino, ja, nik uste mekanika gehien errepikatzen dena eta logikoana da surf egiteo hori. Eta azken finean, bai igual, abiaura hartu eta salto handiago bat edo egitea. Eta ero jolasa esan duten bezala oso motxa, nire kasuan, naiz pertsona eta asko gustatzen zaiona esploratzea eta begira ibiltzea, eta normalean askotan jolasak luze justen zaizkit, baina bueno, jolas hau 3 ordutan amaitu nun. Beraz, alde horretatik ulertzen dut ezin dezula jolas batein indi batek, bazait, 10 ordukoa, baina hau nahiko motxa geratu zait. Eta, bueno, laurpen aldera iteatik, esan nuke Jordanen antzakotasun hauga, ez nakin landarak esan ditena, beraiek Jordan garapenean parte hartu zutela, beraz, nik ipinitan haukan gidoian, aprobetxatu dula tiroi hartzeko Jordanen antzerakotasuna, hori kendu behar haukat, ze beraie bat zian garatzaileak, eta beren identitate zeinua baldin bada, estilo artistikoki eta Jordanik gogoratzen duten edo zea hori egitea, pardon, bidezkoa da berain originala dela zatea. Gero, zango nuke, eskaintzen duna ondo dago, esperitzia polit eta txikia da. Eta jendea animatzen dut, PlayStation 5 eta onlinea PS Plusa baldin mauka, eta jolasate baldin mauka probatzera. Erosi barra baldin mauka, nik orain uste 30 eurotan daula, ni itxoengo nuke pixkat. Gutxenez 20 euro. Justo Steam-Deben begiratu dut, eta itxura danez sekula ez dagoen 28,89 bera. Ja, baina abuztuan atera da. Osea, pentsau. Ja, bai, baina ez da hartu rebajarik oraindik, ez? Esaten duzu, hartuko da bela. Nik uste rebaja batekin, erosi behar baduzu rebaja batekin hartuko nukela. Ez hainbeste 3 ordu irauten ditulako, ze azken finean jolas asko haude motxa diana, baina oso nadiana eta mereziuna pagatzea. Gehiago esan nuke, ze da esperientzia bat behin ibiltzen zea, eta ja, berjo kagarritasunik ez dauka, ja historia badakizu, 3 ordutan divertitu zea, kasi hasi pelikula bat ikustean bezala gana, ez? Pelikula ikusten duzu, gustatzen zaizu, eta ja. Haure pixat, holako antzekoa. Eta askotan haure importantea dana, ez? Garatzaile askok jotzen dutena da, o prometitzen dutena, edo antzematen dezuna jolasen zaiela, optatzen dutela zerbait izugarria egitera, edo saltzen dizute izugarria zela, eta ero ez da hainbestekoan geratzen. Nik uste da hemen garbi geratzen dela, garatzaileek ez dutela nahi esperientzia izugarri bat egitea, edo horrelako zerbait, badakite mugatua dela, eta horretara ondo moldatzen dute jolasa, beraz, nire aldetik kexarik ez. Ez zait irutzen, eta hau argiratu da hiela, ez nahi zibili, baina entzun deten ez Jorneik dan maixulana, ez da inola zero horra iristen. Baina, bueno, behaiek nik uste zintzeritate hori egin dutela, esatea, bueno, gu jolasa horrelakoa nahi deuein, ez deueingo izugarria jendeai prometituz Jornei berri bat bezalakoa, eta listo. Zintzotasun horrekin jokatzen duen bitartean garatzaile bat, gero irutu zaizuke balio dula jolasak edo hobeago txarragoa dela, baina gutxienez zintzoak izan diala eskertzekoa da. Nire betxeto ikusten gabezin dagaz, jokatzeko kriston gogak modu, ez? Itxaroren gozu duen oso moduen, bazkinen 3 ordu gaitzik, 50 euro ordantzi gehi segitzu iruditzea. Baina, azkenien estudizan jokuek ezagutute, honek hortik joda bela moten dugu, ere igual ez da horren besterakoa izango, baina bentset oso politxe iruditzat, eta skaten, surf, skate, rollo hau asko guztia. Etxegana ikusten nabile erronkak eta deko zela, untxe momentu nabile horre alako erronkaren bat edo beste gainitzu gurien, ikusten gabezen bidizoan. Erronkak 3 uste bakarri gala, eta oso pasatzea ituzu. Bueno. Zare, betatzen igual jolas bukara erronka bat jartzen duten, non komplikatu xamarra dan, eta esaten duzun, beira,
hainbat saiakeren behitut erronka hau pasatzeko eta logroa lortzeko, baina erronka guztia lehenengoan pasatu nituen, lehenengo saiakena, beraz. Vale. Bai, eta prezisionan arabera, aipatu behar da, estudizan Euroko bi jokuek, bai Apsu, bai The Pathless, askotan egon dizela Hammer bandeletan daulago, eta no sake. Horiaz, ez dago enpresarik jauziko ala alakoren baten, seguru. Pena da, bere garaian eintzut gai izan da, eta bakit, formula errepikatzea edo errepika horra ezitea, Journey bezalako maixulan bat egin dezunean, saiakera bat egitea maila horretara egon daiteken beste jolas bat egiteko. Bakit zaila dala, nik uste Journeytik, claro, eske Journeytik atera intzian, hortaz, esatean joan diru hori daukazu eta aprotxatu zakezula, baina ez zait dirutzen diru askokin aterako zidanik, estudiarretatik. Abzure, nahiz eta jolas hona dela entzun daukan, etzan superbenta bat izango, eta diru izugarritzi dioten eraingo. Haber, jolas honek eta pixamargen pixaten baten dioten, etorkizunean, Journey bezalako aratago dijoan jolas bat egiteko moduan. Estilo artistikoki eta mantendu zatela berdina, ez? Oso ondo irutzen zait. Baina zerbait, Journey bere momentuan izan zen zea hori. Pertsona ez ezagun batekin zabiltza eta konpartitzen dezu abentura. Zerbait hautzi egiten dula artearen egoera hori da ona. Nik uste horrelako zerbait izango diala gai egiteko, hortaz, espero eta aurkizunean berain partetik horrelako zerbait ikustea. Bai, ni Journey gaitxik bai izan bierotea, egize da urte zanien kriston bomba moñekola, joku oso politxeri utxate, oso ideia hona degozena, baina aldi berien, basan indizen astapen horretan, PlayStation 2-rako ikusi genduzen lehengo indie joku handizetakoa zan Journey, eta azkenien hortik lortu gauzak ondoen, baina eske justo kontu dezuzen gauza asko, zorro desinak laburtzu dela, errepikekorra dela, eske hori dena Journey be erantzi da ipatu aldiako, bai, guztiz, olako joku da. Eta oso derra, oso politxe da, nik uste behi jokatzeko bai ala bai, iruditzate justo hau olakoa izen leikela orduen. Ez dut askorik alden du izenik aspaldiko pila hartatik. Nero Ibaik ipintzen du merkaldine batera itxoiteko, eta, leheno Ibairen jolasa aipatu dugunez. Desde luego euskaratzeko lan askorik ez du izango, zegia teksturik ez dauka. Baina, polita izan daiteke, aunque sea menua euskaraz ikuste alako jolas poli baten, beti izan daiteke gustagarria. Ados. Hau za analizia, urrengo aterako besten batek arko izuet. Nire jokatzeko ritmoa ez da hain azkarra, igual handar bate daukana baina. Jolaitzak amaitzeko abentzat. Ja, baina neria baino pixka eta azkarragoa da, así que... Hore, badaukagu zerbait, oso ondo, oso ondo analizia, Aritz, mila esker. Ni be pixkate gogoakin laganazu, de hecho, Journey, erosi neban, hitz egingo dugu, ze berez nire PlayStationeko kontuan egon beharko da. Olako eskaintza baten, eta igual nahi baldin badozu, lagako dutxut. Komentatuko dugu. Vale. Bueno, nik uste dut honekin, aste honetan pasatu gala, así que hore edizio puskat egongo da, Lander? Hori da, egongo da, bai. Baina, bueno, entzun dozuenak, eskerrik asko, komentario gaiti baitza, eta, bueno, datorren astean egongo da. Ondo izan? Hale, agur. Eskerrik asko entzutiarren, datorren astera arte.